alde honda nahi. Euskal preso politikoei salbu espenezko espetxe politika aplikatzen jarraitze zaie, eta honek bereien etxeratze bidea badagoeneko gaindituak egon beharko luketen traba batzuk ekartzen dizkie. Espetxe eredu zigortzailea kulturreraino eramatea, salbu espenezko politika hau kulturreraino eramatea mendeku politikoa da, garaiz kanpo dagoen mendeku politikoa eta albo batera utzi beharko litzatekeena. Gure ustez, bada garaia espetxe politika hon gainditzeko, bada garaia etxeratze bide hori azkartzeko eta traba guzti horiek altxatzeko. Eta urruntzearekin eta dispertsioarekin amaitzeko mobilizazio soziala oso garrantzitsua izan zen bezala, kasu honetan ere, iruditzen zaigu, mobilizazio soziala izango dela espetxeetako ateak irekitzeko giltza. Horregatik, oso argi genuen, labetik, gaurko egunean, Bilbon egon behar zela, oso garrantzitsua dela gaur kalera ateratzea, eta ziur gaude, milaka eta milaka pertsonek bat egingo dutela gaurko mobilizazioarekin. Marta. Arratsaldeon, gaur Bilbo betetzen da konpromisos eta elkartasunez. Argi dago, gizarte honen gehiengo batek bat egiten duela preso politikoen gaia konpontzearekin, baina ikusten ari gara kontrako norabidean oraindik mantentzen direla salbuespenezko neurriak eta legediak, urruneko auzitegiek jarraitzen dutela interpretazio murriztaile bat egiten presoen eskubideen kontra, eta estatu sakoneko aparatu batzuk oraindik kausa berriak zabaldu nahi dituzte, berriro ere mina eta sufrimendua zabaltzeko herri honetan. Guzti honekin amaitu behar dugu, horretarako etorri gara Bilboko kaleetara, eta baita ere presoen eskubideen alde jarraitzeko urratsak ematen. Gaur bat egiten dugu sare herritarraren deialdiarekin, izan gaitezen konponbidearen giltza, eta giltza horrekin zabaldu ditzagun ateak, preso guztiak, etxeak egon arte. Beraiekiko konpromisoa ere adierazi nahi dugu, eta baita ere beraien mina nola ez ulertzen dugu.